Gaurkoari Kepa Junkeran fandango eder batekin emango diogu hasierea. Fasi hori eskaini zion fandango eder batekin. Benetan Bonifazio Arandia zuen izena, baino Fasio bezala egin zan ezaguna. Fasio Igorren jaio zan 1909 urtean, eta hori trikitilari ospetsua izan zen. Maurizia Aldaiturriaga pandero jole eta abeslari izan zuen, eta Leon Bilbao, hiruek ibili ziren azkeneko urtetan behintzat. Eta esango dugu hiruen artean Bizkaiko trikiti eskola zabaldu zuela plazaik plaza. Kepa Junkerak Fasio ezagutu zuen eta estima hundiezian, eta berakin argazkik dauzke, eta bere omen ezindako fandango honekin emango diogu hasiera. Orain arteko saio guztitan landu dugun artista omentzen saiatu balimo naiz, gaurkoa ez da gutxiagoko. Kepa Junkerarekin ni ezin naiz inpartziala izan. Behari diodan miresmena disimulatu ezingo detelako. Berarekin da bere etxean atxalde eder bat pasatzeko aukera izan dut, eta esango dizut, erreztasun guztiak eman dizkidala. Zuk nahi dezuna. Nahi baldin badezu, nahi dezuna esan. Askatasun osoa daukezu. Nahi nuna esan, nahi nuna idatzi, nahi nuna grabatu, nahi nuna iteko aukera eman zidan. Baina aukeratu nun ez errezeitea. Beakin atxaldea pasatzea eta gozamen hutsa izan zen egia esan. Esango dizut, nire ikuspuntutik, eta musikari dagokionez, Euskal Herriak inoiz eman duen erraldoik haundina dela Kepa Junkera. Esan ezaken, horrelakotan esaten den bezala, erraldoik haundinetakoa, baina ez, netzako ez da haundinetakoa, netzako haundina da. Keparenganako nire miresmena ez da trikitilari ikaragarri bat izan dalako. Hori ere bai, baina trikitilari ikaragarrik asko dare gaur egun. Ez da ere trebetasun eta virtuosismo
paregabeak demostratu ditulako. Hori ere bai. Esango nuke ez da musikan irudimen mugaezina erakutsi duelako ere. Hori ikaragarri izan da, baina ez da horreatire. Gehien bat gure kantu zaharrak eta gure kantu tradizionalak mundu osora zabaltzeko gai izan dalako. Hasi Japoniatik eta Argentinaino. Eta hori ez da lortzen ezaugarri horiek aurretik esan dituten ezaugarri guzti horiek eukiagatik ere. Hortako izakera berezi bat behar da. Neurtu ezin dan beste zerbait behar da hortako. Mundu zabal honen leku gehienetan ezagutzen da Kepa Junkeran musika. Eta Kepa Junkeran musika gure musika da, gure oinarrizko musika ere. Inoiz pentsatu ere egingo ez gendun musika tresnakin bere trikia enpastatzea lortu du. Garai hartan hori pentsa ezina zan. Ez do eozinek bere diskok grabatzeko munduko eozein lurraldeko artistak ekartzen, eta hori gutxi balitz, artista horiek euskeraz kantatzen bere diskotan. Eo gure herri txiki hontako oinarrizko musika landuz, hainbat eta hainbat sari jasotzez gain, Grammy bat ez du euzinek jasotzen. Beak egindun guztie balion jartzea usteet ezinezkoa egingo zaigula. Eta gehiago esango dizut, hori guztia apaltasun paregabearekin. Eta uste dut horrek oraindik handiagoa egiten dula Kepa. Keparen hasieraietan kokatuko gea. Bea etzan triki ikasten hasi, eskusoinua ikasten hasi zan. Eta zeuken Gerrini bat, 80 bajuko Gerrini markako eskusoinu bat. Gogoratzen zean nola erakutsi nizun nire lehenengo soinu hura, Gerrini bat 80 bajukoa, berari holatxe hasi zan. Biok ez du oso pare bukatu, baina hasi berdin hasi ginen. Baina gero berak trikia hartu zuen, eta harragintxe jarraitu zuen. Askotan musika tresnak konparatzeko ohitura itxusi edo geun eregandik hasita. Eskusoinua eta trikia bi musika tresna oso desberdinak dira, jende askori berdinak iruditzen zaio, baina oso desberdinak dira. Bat diatonikoa, bestea kromatikoa, eskusoinuak akorde guztik eta tonalidade guztik bertan ditu, eta trikiak ez. Horregatik eskusoinua musika tresna osoa gotzat bezala hartu dezakegu. Eta behin horren harira, galdetu zioten Kepari trikitixaren mugai buruz, eta bere erantzuna izan zen, trikitixak mugak ditu, baina musikak ez. Eta hori da, musikak ez doke mugaik, eta bere buruak, bere irudimenak ez zeuken mugaik. Eta ala junda dena lantzen, ez? Askok jakingo ez badezu ere, Kepa Junkera bera bakarrik ezaguna egin aurretik, Oskorri taldearekin disko bat grabatu zuen, Alemanian euskeraz izenekoa. Eta hainbat emanaldi ere egin zituen alkarrekin. Orain bere hasieraiek utzita, 86. urten kokatuko gea. 1986. urtea. Barkatuko diazu, baina 86. urteoi Kepa Junkerakin lotu aurretik. Esan behar dizut, niretzako, nire harrebantzako eta nire gurasontzako batipat urte oso gogorra izan zela ura. Xabi nire anaia hiltzalako. Bizitzak horrelako xea dakartz. Eta aldan neurrin aurrea jarraitu beharra dago. Hoixe agutsi zuen guri amak. Olakotan oinarrin bat bali madukezu, harri heldu eta aurrea. Nere gurasoi adibidez, beraien fedeak neurri handi baten lagundu zien. Oso posible da niri eskusoinuk eta musikak garai hartan lagundu izatea baita ere. Badakit guztionek ez daukela zer ikusik, baina nik 86. urtea ezin dut hori aipatu gabe utzi. Kepa Junkerakin lotuaz, 1986. urte hartan Euskal Herriko trikitixa txapelketa aurkeztu zen. Bere lagun mutrikokin, pandero jolea. Ni garai hartan trikitixa ez nun jarraitzen, ez da urruti dire. Netzako trikitixa zen
atzendutako zerbait izango baliz bezala, honi behintzatala ikusten nun, bikoteak nahiko zaharkituak, eta ez nuen behintzat nik musika mundu naintzakotzat hartzen. Ni garai hartan hori, gaztea, nik euskal musika tradizionala eta zaharra eta jarraitzen nituen, baina gehien bat, kanpotiz etorkigun musika ez, Michael Field eta Supertramp, Alan Parsons, Queen, Police, gero Sting, horiek denak. Eta garai hartan, segura asko, irratian entzungo nun, Euskal Herriko txapelketa ura, Tapia eta Leturiak irabazi zutela, eta nik ez nion ez da inungo importantzik emango ere. Baina holako baten, Uriondo fandangoa jarri zuen. Eta ni entzuten, eta esaten, baina zer dago? Baina zein da tipo hori? Erabat harrituta geratu nintzen. Epailentzako eta jende askontzako ordea asimilatu ere ezin izango zen. Horren beste gaineko zen, Keparen proposamenak ekartzen zuen berrikuntza, kontuan izan behar dugu, ia 40 urte pasatila garai aitatik. Eta gaur egun Uriondo entzute malima dugu, nondik jo Maurizia fandangok entzute malima ditugu, oso ederrak eta harrigarriak dira gaurko doinu bezala ikusi ditzakegu, baino orduan. Kontekstuan jartzeko ideia bat egin dezazun, irakurriko dizut, kazetari batek Kepari egin zion galdera eta honen erantzuna. Txapelketa alde batera utziaz, jotzen duzuenaren aurkako erreakzioa, ez ote da trikitisa arriskun ikusten dalako. Galtzera doan dantza eta erromeria mundu baten ispilu bezala. Galderatire, ematen do, kazetari beak onartuta zeukela, olako aldaketarekin, trikitisa eta dantza desegin emertzala ez da. Keparen erantzuna garai hartan. Ez dut uste, ezer galduko denik. Hori bai, aldaketa bat gertatuko da gizarte guztien bezala. Guk betikoa jotzen jarraituko dugu, baina gauza berriak ere bai, eta baliabide tekniko berrietara egokitzen saiatuko gea. Ekipok, argik, erritmo kutxa, diskotan beste musika tresnak, ikerketa lan bat egin behar dugu. Gizarte maila guztian dagoen etengabeko aldaketara egokitzeko. Ikusten duzu, garai hartan zer pentsatzen zen ez epaimaiek bakarrik eta jende multzo handi batek. Kazetarik ere nondik jotzen zuen galderatan, ez da. Urte bete behan dugu, 1987an Inpernuko Auspoa izeneko disko bat grabatu zuten. Kepa, Zabaleta eta Motriku. Eta nik ordu arte sekula pentsauko ez nuna, orduan disko hori erosi egin nun. Diskoa ez, baina kaseta erosi nun. Ja berrikuntza zan portada bakarrik. Etzan triki bat eta pandero bat, zien 2 triki eta pandero bat. Baina berrikuntza haundina barrun zetorren. Doinu zoragarri haiek jazten, txirula, zeharkako txirula, gitarra elektrikoa, gitarra akustikoa, saxoa, Joxan Goikotxearen eskusoinua, biolina, garai hartan 4L bat neuken. Eta 4L-arrek bazeuken radiokaseta 11 buelta eman izkion zintarri. Uriondo eta Zolioko San Martinak gehien bat. Baino ederra baina mizkea, Inpernuko Auspoa, disko guzti iritzen zitzaidan zoragarri. Eta bertan bazan kalejira bat baita, mugarik gabe izenekoa. Eta esan nion Kepari. Gogoratzen zen kalejira horrekin mugarik gabe. Mugarik gabe harrek premonizio bat ematen zuen zetik. Alaxe ibili da Kepa mugarik gabe, mundu guztien zehar. Nik lehenengo aldiz Kepa Junkera trikitisa jotzen ikusi nuen lekue, Lierniko jatetxe baten paren zion kioskotxo bat, eta antxe ikusi nituen. Kepa eta Motriku. Baina garai hartan trikitisa konbentzional bezala izango zen, bakarrik hori oso mutiko gaztek ziela. Gerora ja fama handiko artista zala, behin Madriden tokatu zitzaidan lanen, eta enteratu nintzen
La Riviera izeneko diskoteka bat bazanan Manzanares ingurun, eta hautza jo nintzen. Kuriosoa zen, jotzen zuenen porrusalda bat, edo Zolioko San Martinak eola, jende guzik dantzatzen zuen, baina martxako kanta bat izango baliz bezala, mobidako kanta bat bezala, eta horrek grazia handi egiten zian. Gerora, handik urrengo hasten, Beasaingo festak ziren, eta Beasaingo festatan egon zan jotzen. Beste behin, Kazeresetik nebilela, Plasentzian folk festival bat egiten da, eta han jotzen zuen Kepa Junkerak eta hautza jo nintzen baita. Urtero ez baldin bazan behintzat, urte pilo baten egon zan Plasentziko festivalen. Eta azkeneko aldiz, iaz, Iruñan Nuevo Casino, edo deitzen den lokal hartan, Nafarrak omenaldi bat egin nahi zioten, eta, nire txoko batetik sartu nintzen, eta antxe nintzen ikusten, han zeuden Enrique Zelaia, eta Fran Idareta, eta Iñaki Perurena, eta, Nafarroko jende asko. Eta jango omenaldi hori bukatze hartzeola, jendea juntzan beregana agurtzea, eta nik ere beregana inguratuta eman digun guztia eskertu nahi nion, baina agurtu gabe jo nintzen, jende asko zeolako. Eta esan dizuen bezala, aukera eukidet behakin bere etxen eoteko, eta gozamen hutsa izan da. Belgikako azken bira hartan Ganteko emanaldiaren aurretik gertatu zitzaiona gertatuta, garbi dago bere bizitza asko baldintzatu dela. Eta aldaketa handik ekarri dizkiola. Bere jarraitzaile geranoi ere, eta beste neurri baten bada ere noski, baita eragin digu. Umezurtz geratu gehalako modu batea. Berpiztu dokumentalean ikusten dan bezala, eta nik eparekin egonda ikusitakoatik ere, esan dezaket, Kepa Junkeraren disko gogorrak martxan jarraitzen duela. Eta bere martxa ez da gure edozeinen bezalako martxa ez. Bere rekuperazioak aurrea jarraitzen duen neurrian, edozein disiplinatan ere Kepa Junkeraren frutu berriak etorriko dila seguro nago. Hoixo, padio bintzan ni berari. Bukatzeko, 87ko disko hartako porrusalda bat. Zolioko San Martinak, netzako harin-harinik politena. Eta hoxe zan Kepa Junkera buruz esateko neukena. Hemendik berari besarkada handi bat, eta badakizu lagun, urrun arte eta ondo izan bitarte.